Kaixo launak eta ongi etorriak txoriene sasoi honean saiora. Arratzaldeon jaione, gaur laguntza behar dut zurea. Zergatik ba? Hautza eskaxamar daukatu lan pixka, karga apur batekin entorrenez, orduan nik kozinatu eta zukitzein. Asko, saiatu, benzedes, no. Saiatu beti saiatzen, naiz, beste gozora hemen. Gaur gehiago, bakoitzan txanda. Isilik egongo naz, denbora guztian. Zegi esan, ekarri zudan errezetak ez daukat misterio handirik. Ingo dugu, gure Portugaleko azken bidaian ezagutu dudan, errezeta, bi aldiz atal zioten eta zein baino zein goxoagoa eta berataz baite bildu nintzen. Arrautza apurtuak makaiabarekin. Arrautza apurtuak txorienen hainbat aldiz inditugu foarekin, inditugu antzarre arrautzarekin, ez da, 3 aldiz inditugu, eta azkenean bakizu hori dela, patata batzuk frijitu egiten dienak, eta gainean gero arrautza frijitu batzuk jartzen die. Hori dena apurtu egiten da, eta dena nahastuta jaten da. Horako lizunkeri goxo bat. Eta, betegarri moduan, han makaiagoak inintzi duten, eta gaina berezia zana batean zan makaiagoa eta urdai azpikoa. Orduan lehengo ingo duna hori, tipula txiki-txiki moztuko dugu, berakatza txiki-txiki, erregoste jarriko du tipuli pipermin puntatxo batekin, gero makaiagoa hemen ja gezatuta daukadana hartu, bertara botako dugu, ondo niko aukera niretzako lehorregia atatzen dutean. Pixkat egingo dugu, 3-4 minutu, ze hau askar-askar diten da, eta gero, piperrautz pixkat botako diogu gainetik, urdai azpikoa, eta listo. Eta gero, hau zene gainean jungo da, esan dakoa, patata frijitu batzuk. Gure betiko patata frijitua. Patata batzuk ingo ditugu hemen, hor gainean, patatako oinarrian, makaiagoa gainean, eta gero, olio berdinean, 4 arrautza frijitu. Jarri, eta gero, bitxia zan nola zerbitzatzen zizuten. Tortzen zen zerbitzarian maira, eta hartzen zuen sardeska bat eta labana, eta dana apurtu itxasizun zure aurrean, eta gero nahaztu. Dolako bain ziduten baten batatarekin, boniatoarekin, berdina, eta bestaten patatakin. Eta, ni aukeran patata zalean ez. Baina goxua, biak, oso goxuak, eta ikusten zuen, ez dauka inungo misterioik. Errezingo dugu, eta ekarri zuet hemen, makaiagoa gazitua, eta hau, hemen baino gehiotan hitzein dugu, nola gezatu, erreza dela, baina, egiten bauzue, errezeta hau egiteko, merkia bat atzen zaizu erostidea gazitua, eta 10 minutuan hau txorrotan azpian jarrita, horrela, urre hotzarekin, noizean behin mugitu, eta listo izango duzue. Orduan, saltzen dute gezatua, baina garesteo izaten da. Eta ez dizuet esango, solo molodia bada, 3 egun ibili behar baduzue, oskailuan okupatzen olako kriston kankarroa gezatzeko eta hori, baina hau egiteko horrela jarri irestontzi baten, txino baten barruan, txorrotan ura jarri, eta 10 minutuan listo izango dira. Hori, pausu hori ja aurreatu du, baina gero agian gehiago ingo. Ikusiko, nola gehatzen den. Erki. Hau esan da, tipula txikitzen, berakatza txikitzen, eta hauek erregoste jartzen, noa? Eta hoxe, jaione. Bakizu, xista goxoa, Ez da txarra, manua. Nik aukera jarri zot, horreko zerrik ikusi. Zuzendariak gaizki behiratu dit, uste du siestarena ez duela balio, besta aukera bat. Ni bakaioan inguruko bitxikeri kontatzen hasiko naiz. Lehenengo eta behin apirilan aurrera goazen honetan jakin urtarriletik edo otsaila inguru hortatik apirila bitarte badela bakaio espezie bat bere momentutxo gorena izaten duna eta gaina ospea ere bai, eta hori Norvegiakoa da. Eta ze gauza izaten denez, ospearekin lotuta ere izaten da jaki gutiziaren bat ahoratzen dunen edo dastatzen duen bakoitzen lehenengo galdera izaten da nun erosi dezu edo nungoa da, izan ere kalitateari jatorriak ematen dio identitatea, ezta? Eta hori gertatzen da bakaioarekin. Norvegiakoa dela esaten den horrekin, ez? Eta gaina bere izena dauke Skrei. Kasu hontan jatorriari lupazpian edo luparekin begiratuko bagenio esango genezake argi eta garbi ez dela norvegiarra. Norvegian arrantzatutakoa da, baina jatorriz ipar polo ingurukoa da, barentxekoa zer. Osea, urrotza gustatzen daizkio. Bai, bereziki. Eta egi esan, migratu itendo, hor azaro erdialdera edo barentxko uretatik, Norvegiako kostaldetara edo iristen da errunaldira esaten dela, errutera.
Eta, bueno, gehiago hemen aipatzeko milaka kilometro iten ditu. Egi esan eliteko kirolarin pare prestatu behar izaten da hortarako besteak beste, bueno, gantza pilatu, aragia trinkotu, elikadura berezia eraman, elikadura berezin sartzen da itxaskik, jatea, eta horrek zapore berezi hori ematen dio. Eta hori zein, bidaia baino lehena, oza, bidaian. Esan genetzake milaka kilometro badiela, eta denboratxo bat badela, eta horrazken finen, bueno, urrotzetan gantza beharrezko. Bai. Gero itxaskilan eta zapore hori ere, eta mineralak, eta bar. Hori izokinak egiten dute baita. Bai, hori da. Errutera jun behar dutenean, holan kilo batzuk eta hartu nahi eta ez jakinda bidaia luzea, eta koipeak eta berrezetan dituztela. Hemen ezberdintasune da urgazin gelditzen dela, baina, bueno. Bai. Hemen gero aipatzeko ere hor Norvegian arrantzatzen den toki nagusiena Lofoten dela, artxipielago bada, eta bertan ikusgarrie da bakaio lehorketa irudik eta bazeintzuk dien, ez? Milaka eta milaka bakaio hor lehortzen, egiesan gazitzeana euskaldunena da, baina lehorketana inguru hortakoa da, ez? Orduan, bai. Eta gero hemen ere aipatu behar bakaio arrantzan eskreiarena dela, bueno, eta gaina batipat hor Lofoten inguru hortan, arrantza jarsangarria baimentzen duen eta bermatzen duen araudi zorrotzena daukiela, orduan. Olaxeko kontuk, bakaioan ingurun. Baina bakaio gurea oitxura gehiago daukagu gazia jateko, baina freskoa ere, erraskoa eta saltza berrian, ero arrautzestatua, ero labean, ero... Eta presio aldetik egon dugu? Badakizu zesan diten aurten arrainketari batek? Esan. Eskreian fama hori ere pixkanaka gutxitzen doala, gehien bat, bestelako bakaiu freskoa urte guzti daun hortan, jendeak ez dula hainbeste faltan botatzen, edo baloratzen, edo pixkat hori, konzeptu hori lentzen, otsaia iritsi eta, wow, eskreia. Eta hori jenteak... Piskat, bai, bakaion eskaintza freskoa urte guztin da hortan, edo, bueno, ez? Aldatu indela, bai. Eta gero gazi ere, sustatzen da, gehien bat gure inguru hontan. Geztatuta eskaintzen diguelako. Ni gaur egun, badago oraindik, jendia jarritzen duela gazi erosten, da etxean gezatzen da hori, ze gero horrazkenien zuk ematen diozun gazi puntua, batzun esaten dute aukeran, soso egia saltzen omen dela hemen makailaua, oso komodoa da. Bai. Eta hortaragoaz gaur egun. Bai, egiesan errestasun aldea edo ez bizitza errazara. Bai. Kontu txiki bat eskreian ingurun aipatzeko eta azkena izango da esan genezak espezie honen inguruko abintzat edo. Bakizu zesan nahi duen antzinako Norvegieran? Zer? Arrain nomada da. Nomada, migratzaia edo erdi nomada agian hobekiago lotzen da ez, baina ez migratzaia esan nahi do. Barkatu nomada. Bueno, eta bauka zentzua, azkenean ez, badakite noiz edartzen ze urtarotan enkerturatzen dan, eta... Horregatik izan dut, erdi nomada izango litzekela, zen nomada edo nomadismoa beste konzeptu bada, ez? Urte guztian emuitzea, ero, ez? Urte guztian baino gehiago, toki finkori gabe, ara eta ona, ibiltzea. Egizan gizaki ere bere garaien nomada izan da. Beti, oingero eta orain iparaude herri nomada direnak, baina egia da, pixkanaka gero eta gutxio. Bai, esan garai baten, adibidez, arraina honen ingurun esan du, erruteko edo errunaldiak bultzatuta mugitzen dela. Gizaki bere garaien nekazaritza garatu baino lehen eta abeltzantza garatu baino lehen beste gauz batek bultzatzen zuen. Eta zen elikagaiak eskuratzea, ez? Elikagaiak eskuratzeko, toki finkori gabe, ara eta honea ibiltzen zen. Egi esan, gaur egun gainea industrializazioa daukegun hontan, edo, ogibideak edo finkatuta hori geroz eta gutxiago dao, baino, zuk esan bezala, oraindik existitzen die edo badaude olako nomada koloniak edo tribuak, ez? Eta, hemen batzuk hemen aipatzeko, hor daude beduino arabiarrak, Groenlandiako inuitak, Saharak basamortuko tuarejak, Venezuelako yanomamiak, Afrikako mebuti pigmeoak, Europako zingaroak, eta, aztu gabe, Asiako mongoliarra gutxi gora bera 40.000, ez sedentarioa edo sedentarismoaren gerizpean daudenak. 40.000, Gutxi.
Eta gero daude erdi nomadak esaten dena. Erdi nomada hauek die... Euskal hartzaiak igotzen diena... Hori transhumantzia, bai, hartu liteke, ez? Baina hau da gutxi gora baera sasoika mugitzen dienak. Alde batetik bestera, bai, sasoika edo, ez? Urte sasoiaren arabera mugitu, baina toki finko batekin. Bai, beti leku berdinetara joaten da, ez? Eta hor adibide... on bat da, transhumantzia, hori ere geroz eta gutxiago ematen dena edo ikusten dena, eta gero beste alde batetik daude jubilatuk, adibidez. Jubilatu bat jubilatzen denen, tipikoa izan da gure inguru hontan Errioxako etxera. Negu Errioxako etxera edo Benidorrera joan Ezurrele hortzea eta udaparten Euskal Herrira. Hori ere erdi nomadismoa... Bueno, hori erregek eta zuten garai batean, ez? Izaten zuten gaztelu bat uda pasatzeko eta beste bat negua pasatzeko. Baten bat horrez da Dubaien denboratxo batean da, eh? Bai, baina beste opor ezberdinak izan dira, baina, bueno, guztua, ez da gexibili gura ere. Seguru, ez ez. Beti Riojan aipatu duzula, bueno, nik, egizan, kuadrillan, bi dauzkat, bueno, betidanik, nigo batzen naiz, txikitan da, bilatek eta gu, ezkara iragoa, ez da izan, ezkara intzuten nuen da, eta gaur egun gu gara ezkara asko juten garenak, baina, eta gero Igor, txorienen egondakoa dala, Igor, San Vicenten ere baseukanan Errioxan etxea, eta han geratu zen, ja. Maitasunan ezautu zuen, eta han gelditu zen. Eta gaur egun, ez da, lehengunean beha, bainoko batzuekin hitz egiten, da, ez da, bikero etxe erosi dutela, eta egia da, hemengo presioa konparatuta jaion, Bueno... Zai, aztotu uste presio bat, dara, eguraldia, gertutasuna, hemendik, ordu terdira da. Gero, ona, askotan iten du, haukazu mendia, haukazu pixkat, danetia haukazu, eta etxia, merke askoak, oso merkiak. Hemen konparatuta hemengoekin. Hori lehen kulturala, zen hor 70ko hamarkada hortan edo, bai Errioxa aldeen, bai Torrevieja, Torremolinos, edo Cambrils, edo ez, inguru hortan, etxek erosteko oitxurezean, eta denok daukegu ezagunen bat, ni bintzat ezagune, eta lehen, asko ziren, gure inguruan udan jute zienak, al pueblo. Bueno, al pueblo beste gauze bada. Bai, hori, gurasoak, kanpokoak ero izan, kanpotik etorritakoak ona lanera, eta eurek udan juten ziren, ara. Eta gero zerekin etortzen zien bueltan, angurria edo sandia, meloiez beteta, haik ekartzen zuen, hango fruta. Azken finen Euskal Herrian beste fabrika jartzeko isekarri zuen, ez? Hau dena, jendeztatzea, nomadismoak bere garaien, antzinatean, hori, ez? Hori lortu zen planetaren lurralde ezberdinak jendeztatzea. Eta trenak asko lagundu zuen Euskal Herrin, claro. Bai, eta itxasontzik adibidez, esan dezagun, Ameriketara euskaldunak, eta azken finen mundu hori da. Bai. Ez? Gauza askogatik, gozeatik, lanagatik, ero, ezin, zure herrian ezin bizializateatik, guda badela erodanalakoa, oine bizitu izan duguna, Bai, gauz bada behartuta eta beste gauza bada, gizakia beti muitu izan da. Hori da. Eta egia esan, gaur egun ere, esan dezakegu nomadismo moderno baten aroan gaudela, ikustezine dela, eta ez gala hartu. Hemen bertan, nomadismo modernoaren aroan biziga. Eta hori, argi eta garbi, oantxen ikusiko ezu. Gaur egungo gaztedian burua oste nagusienetako bat, zein da, etxe bizitza, edo lan finko eza. Eta askotan biek gaina, biek batera esan dezakegu. Lan espaukazu, etxea batean sartzeko. Horrek ze korronte berri ekarri do? Adibidez, alokairuk epe motzekoak izatea. Baina alokairuak ez etxe bizitzanak bakarrik, baita gaiunak. Geroz eta ikusiagoa da adibidez, ez dakit adibidez taladro bat, edo belarra moztekoa, edo dena delakoa alokatzea. Ez, atxikipen hori, apego hori, jada ez da, deserrotze bate onda, bai etxekiko eta bai gaiuekiko. Benetan. Alokatu iten dira? Alokatu iten dira. Hau da, nik taladroa behar du, zulo pare bat iteko etxien, alokatzea bada? Gaur egun daude enpresak, saltokik hori alokatzeko aukera ematen dizunak, eta gero noski, nola ez, alako plataformak edo generadoreak, edo, okurritzen zaizun oro. Bai, haundiak, gauza handi horiek eta hori, bai, ze hori bakizu. Txikiak ere, bai. Baina txikiak...
Eta txikiak adibidez, hor ere, alokairu esan dezakegu epe motzekoak eta finkoak ez izatearekin batera, adibidez, guain asko ikusten dena da, arropa garbigailuk ez izatea, norberak ja ez du erosten. Orduan, nora doa gazte dia arropak garbitzera? Olako ikustegi hauetara, ja urnietan bat dago, Tolosan beste bat dago. Herri guztietan dago delakoa. Kontxo, baino... Ez daki, 6.000 biztanleko herri baten bada hori, horrek zer pentsatu ematen do. Eta hau, zer pentsatu hori, ez, nomadismo ikustezin baten aurren gaudela. Adibidez. Baina, bueno, gero da beste gauze badago hor nomadismo digitala, baina, bueno. Ze gauzak ikaste ditugun hemen, Ostra. Bueno, guk, nomadismoanak guk, lehen garai batean bai zegoela, hoi muitzean da inguruan ari garela jaione, gu garai batean juten ginen Europatik hortik eskalatzera, eta bakarrik eramaten gendun, hiru lau aldizkaritako argazki batzuk, han informazio, hau, ezer urria ez urrengoa, eta horrekin hartu eta juten ginen ez da, gaur egon ja bidaia norbaite prestatzen bado, interneten lehenago ikusi ditu 10.000 argazki bertako. Bai. Atara du zejatetxetara, nunein erosketak, nune garbitu arropa. Bai. Ikusgarria. Hori da, zuk aurkeztu dezuna da motxileroa. Eta gaur egungoa da sasi motxileroa. Hori ez da motxileroa, motxileroa guk ginen. Horregatik, gaur egungoa da sasi motxileroa esan bezala nomada digitala esaten dena. Dena aurrez antolatuta eta prestatuta daukena, eta ez hori bakarrik gero bere esperientzia ere saltzen duna. Eta hortatik, diru iturri bat ere hartu dezakena blogaren bidez, edo ez? Liburua, zeinek ez du izan Trotamundos liburua. Trotamundos liburua, ziren herrialde ezberdinetako informazioa. Eta esan, gaur egun daukagun informazio guztiarekin, hori guretzako lehen garai batean zala, letxe, horako liburu bat izan ezkero, zeneukan informazioa danetarako. Gaur egun, ikusten zuta, hemen zizatzen da. Eta gaur egun, edozein tokitara jendea juten da, full ekip, bakit dena nunin behar duen. Den aventura zan. Ze zarrak garen, holan hitz egiten. Zaren izango da, ez hor, besti gabe, baino... Bueno, transhumantzia aipatuta, migrazioa aipatuta, liburua aipatuta, badakizu Jon Artanok eskuarten duen proiektu benetan interesgarri dela? Zertan nahi da? Hori geldi egoteko ez da. Ez da gizon hau geldik egoteko. Eta gaina hemen inkognita daukeu. Badakigu Hego Amerikan hor da bilela informazio bilketa iten, ikerketa lana iten, eta hemen ere Miramon aldetik ikusi izan dugu, orduan ez dakigu hain bertan kokatzen nun ote daun Jon Artano, Zemendik ikusi du? Bai, horregatik geunden ez, han ote dao, bere lanetan, edo hemendik, edo, beraz, zertan da bilen Jon Artano, handerik hande proiektua gauzatzen. Handerik hande proiektua, besteak beste, Debako udalak eta elkar argitaletxeak elkarlanean antolatzen duten Euskal Herriko historia hurbilaz idazteko saria, beka, irabazido. Orduan, hor da bil, esan bezala, liburua idazteko informazio bilketa hortan. Ezautzen ez duzunentzako Euskadi Irratiko esataria, denbora luzean Hego Ameriketan izan dana, eta hango berriak eta ematen zituena, oin bueltan zegoen, faktorian hasita zegoen berriro, eta oin aspaldik egia da, nik irratian enuen entzuten, eta gero berriro hau izan nuen, da zen, ara. Aurkezpen txartela oso ongi da, baina nik uste Jon Artano mundu guzik izautzen du. Eta guain izautu beharreko bere liburu izango da. Hoxe, etorreko. Bai. Nik errezeta salduko dut, hemen kontu kontariari ditu garen bitartean inditu dana. Kipula eta berakatza txikitu ditut, piperminai hasiak kendu dizkiot eta bertarak ditu diot, patatak oine zuritu ditut, moztu, garrantzitsua lehortzea ondo garbituta gero, bestela hemen txinplun, berakatza tal bat hemen botatzen mozu, kalterik ez, eta oin, frigitzen gungo gara. Patata frikituak ere erakusten dik. Galdera bat sukaldariari, edo sukaldariarentzako kasu hontan. Patatak frigitzeko barietate bereziren bat gustokoa da daukezu, zuk ez besterik gabe igual dio, Mona Lisa... Ni Mona Lisa salean. Baina Mona Lisa orokorrean danetarako balio dialako. Egia da, badaudela batzu fekula gehiago dukatena, gero beste... Patata batek azkenean frigitzeko aukeran pixkat gero eta sarragoa izan hobeto. Ur gutxiago hobeto, kurruskariago geratzen da. Zarragoa zer diozu? Honako ernamuinak atera zaizkion momentu hori simurtu denen antiarrugas bat behar duen? Marziano itxura daukanean, ez bien. Zaten dena. Hauek, hemen frigitzen, eta oin,
bakaiagoa, bertanak dituko dut, zen badaukadan, eta horren arabera, botako diot. Beste hori, apur hori. Baina nik uste du printzipioz honekin nahikoa daukagula. Eta hemen utziko dugu erregosten, eta gero ingo dioguna da urdai azpikoa eta piperrautza botako dugu pixka gainetik. Eta gero azkenen bakarrik izango dena, hoxe, patata frejitxo guek azpian, bakaiagoa gainean, arrautza frejitxo batzuk, klist, lauz. Errexa. Nahikoa da, bakaia honekin, hori gero horre, etxean, lako tortilla bat etxeko. Hori bai dala, una. Bakaia tortilla, zer eta bere sekretu eta piper dituna. berdiakin ondo erregosita, eta gero, zardotegi dantzutan deitzen dute porruarekin, betiko klasikoa, piperra eta kipula, erregosita, ondo erregosita, bakaia baien bi buelta, eta gero tortilla ondo. Eta gogoratu astarben izan genieneko gehigarri ura, mundiala zela. Baratxu guri gordina oliotan jak azkeneko momentun gehituta. Bai, holako trukoa beraia euskate. Guk hemen saldu. Bueno, bira, saldu ez, baina momentu honetan bitxikeria polit bat dakarkizuet nahi gustatu zait, historian olako aztarna bitxi bat utzitako pertsonai baten ingurukoa, eta kasu honetan bidaia ere tartean duena, eta da lehen samurai afrikarra. Jasukeren historia, bai. A ber. Bai. Arri-garria, Txon. Ja, listo? Bota! Krispeta batzuk, bezez. Bueno, guain bosteun bat urte edo Japoniara iritsi zen, garaiera handiko afrikar bat, eta Japoniar guzik txundituta gelditu zien gizonaren altuerarekin, eta alaxe idatzita dago, ez? 6 xaki eta 2 xuneko altuera zuen gizona, denak bata besteari, bultzaka ibiltzen omentzien gizonura ikusteko, bat 88. Gaur egun esan dezakegu, bueno... Bai, kontutan izan da, Japoniarra txikia direla, zeni Japonian egon izenean, enaiz txikietakoa, ni baino txikiagoa badaude, eta hori bai, ilarrakoak gehienak, baina orduan beneien dako, baldaro eta sortziko, altura da. Antza, harrigarri omentzen. Gauze da, uste dela, Mozambiken jaioa zela, eta, jakina da behintzat, misiolarien alboan edo altzoan iritsi zela Japoniara. Eta gaur egun, Estatu Batuetan, bere bizitzaren inguruko dokumentala prestatzen nahi dien hortan, ikerketa lan bat inda, eta ikerketa lan horrek dio, ez zela esklaboa, beraz, misiolariekin joan zela, baino librea zela. Zergatik, Japoniara iritsita urte batean bakarrik, samurai bihurtu zela. Horrek esan nahi do, prestaketa edo ibilbide edo bizitza gerlari bat edo izan zula aurretik. Batek ezin do urte beten samurai izan, olako... sangenezake militar prestatu bat izan. Eta gaina teknika ezberdinak erabilitan, nahi dut esan, takit nik hau gerlari izango zen, baina ez daukaz espatak eta erabiltzakin da hauek. Ez dakigu, ze bai, hori, Mozambiken agian jaioa zela, baina gero Europan zehar, eta Asian zehar, eta Indian zehar edo ibilizela, beraz, esan dako, ez? Handik hemenka ura ere nomada itxurako edo gisakoa izango zen. Gauze da hoxen, Japoniara iritsi zenean, bertako jauntxo feudalarekin eta, samuraia ere bazenarekin oso ongi hartu zuela elkar biek, eta kontatzen zizkion historiak eta bar, bertako kulturan ere ongi egokitu zela, samurai bihurtu zen, eta samuraia izan zen. Gerrarik edo gudarik goraipagarrienetan edo parte hartu zula. Eta azkenean, samurai izatea Japonian da, oso gore handia zan, edo norrezitzu, eta aukera izan zuela, ez? Ez horea bakarrik, eta estatusean gorakaioatea baizik eta bakarrik, garai hartan edo momentu hortan, atzerritar samuraien ideia inoiz entzungabea zen, eta pentsa ezina zen. Beraz, esan dezakegu, atzerritar lehena izan zela, samurai atzerritar lehena. Urrengoa Tom Cruise izan zen. Bai, eta gero Keanu Reeves. Bai. Baina, zu guain olako motz batean, Keanu Reeveseri azaldu ze izan niken. Keanu? Txima horiekin pelikula zei horan. Keanukin ez sartu favorez, aserretu ingon ez da, Keanu, hemen hartu, makaioa pixkat erregozi du, urdai azpikoa bertara bota, 2 buelta, gehiagi ez dela urdai azpikoa gazia geratzen da, piperrautza pixkat, eta hau, alde batera.
Eta oin, eserrez, patatak fregituta izatea besterik ez zaigu falta, eta hauek egin dago denean, arrautza batzu fregitu eta gainean jarri. Gainean bukatzen, egin naiz. Egitan, zer isa? Dauke zer, baina ze goxua. Badauke. Bai, eta honekin, esan dako, hau egin aldo zuen, patatekin, ero batatekin. Boniatoa, ero batatakin ere oso gozoa. Aukeran boniatoa edo batata gozoa, ez? Emango dio hor gatzie eta gero beste gozoa. Baina, takit, goxoa zeuden, biak, baina ni patata. Eta gehien bat, patatarei botaziotelako urdai aspikoa, eta ustea, arrabin zitzaidan, urdai aspiko takoa dira hauek, eta hi bala, letxe. Oso ona. Bueno, mointxe gatoz, ez? Bo. Ekipo, hemen gara, gatz pixka bat, eta arrautza fregitzea besterik ez zaigu falta. Vale. Hau, gainean, gero jarriko, bueno, ez ja, bestela lana pilatu ingo zaik, Vale. Hau ni oso santu gaur. Orduan, bakaiagoa. Gainean, hemen batzu, patata apurtuekin egiten dute, urdai aspikoa, irugiarra, gazta... Hoi bakizu zer dan zigor, gutxi gora bera, eta ez esango jazu, baino ajuarrero dekonstruido. Vale. Urdai azpikoak enduta, ze hor naparron patatare gehitzen zaio, Bai, hori da. Eta hau da niretzat, Vale, ongi. Itzimine. Bai. Vale, baina arratza fregitu, Vale. eta listo. Eta besterik. Vale, ni beste gai txiki batekin joango naiz, eta hausnarketarako bidea ekiteko helburu batekin gaina. Gizakien nomada izan edo ez, izaki soziala da, eta egi esan, aintzinatik harremandu izan da, bai, esan liteke herritarren arten, bizilagunen arten, eta abarrez, eta naiz eta tarten milaka eta milaka kilometro egon. Gaur egun ordea, sozializatzeko edabiderik errexena, sare sozialak ditu. Eta gaina azkar batean izaten da hori. Sare sozialak egisa mugikorren dauzkegu. Gauze zer den mugikorrak normalen urtebetetik edo 2 urtetik aldatu iten ditula. Eta hori arazo handi bat dela. Zergati da arazoa, zaharkitze programatu edaukien hortan, edo moda berri edaolako berri erosten duen hortan, zabor elektronikoa geroz eta handiagoa delako. Orduan, Nazio Batuen erakundeen arabera urtean 50 milioi tona zabor elektroniko produzitzen ditu eta hauek garapen biden dien herrialdetan amaitzen due. Oain arte Asian, Txinan edo eta Indian bukatzen zuen hauek, 170 edo iristen zen, baina oain batipat Hego Afrikara edo bideratzen die zehazki edo gehien bat Ghana eta Nigeria aldera. Gauze zer da? Hemen ere, Europar Batasunaren esan genezake olako zabor elektronikoan esportazioa legez kanpokoa da, ezin da. Ezin da esportatu, ezin da bidali hemendik, baina hau kamuflatuta bidaltzen da kontenedore berezitan eta etiketa batekin, bigarren eskuko merkantzia etiketarekin. Orduan, kontxo, ez? Alde batetik... Baina hori badakite, ez? Bai, hori alde batetik badakite, baina hor dago. Alde batetik badakite, baina lehenengo izango litzateken arazoa edo da, hori, zaharkitze programatu, esaten duena obsolescentzia programada, hau da. Gero, eta askarra da gaina. Ondatzen die biziraupen txikia eta motzagoa ematen zaie gure gailuei. Dena delakoak, izan hile lehor gailua, denak azken finen, esan dakoa, biziraupen motza dauki, orduan. Hoxe, ez ezkigu probetxugarrik eta ez dakit nun dauden garai bateko, adibidez, nik hemen arro esan dezaket, 18 urte ditun arropa lehorgailu bat dauketela. 19 bete behar ditu. Eta da, robusto urrengoa. Baina dena, ibilgailuak eta garai batean eta urteak eta gaur egun ja, 5-6 urtetara ja, arazoak ematen azten die. Ematen hasten di hortarako programatuta da, mugikor bate dago programatuta hainbeste kargatarako. Orduan hor ja, eta esaten dena, hemendik, favorez, deialdi bat, zuen etxano handiken baldin baduzue hile lehorgailurik, arropa garbigailurik, zehoze gailurik, 30 urte dituena, 25, 40, favorez idatzi txorinea bildu ITV.eusera, eta alba da argazki bat bidali. Eta badakizu zer dan, ez dan bat ere ekologiko lako hausaetan arduratzuak basarete eta zer suposatekoen zaborra hundia. Honek aurikular txiki horiek, hori ez da birziklatzen ezer hortik.
Horiek doaz danak, eta daukate, komponente pila bat lurrandako txarra dira. Eta jende pilatek uste duzu gaur egun olakoekin, eta horiek urte batzu barru gongo die, milioika hortik botata tokiren baten. Bueno. Hau dena esan da, errezeta listo, jaione, eta hau izaten zen, etortzen zen, sukalda zerbitzaria, eta zure aurrean, horrela, haste zen. Dios. Bai, Hori txuletakin bezala, ez? Beti izaten da baten bat ola ebakitzen duna. bai. Eta gaina dotoreziaz. Bueno, hau, doktorezia ez da, baina indar sana da, dena nahaztu hemen, hartu holan, gero olako mondrongillo bat egiten zuten. Zigor, hori niretzako ze izango litzateke? Hori ze izango litzateke niretzako, onera buruz. Zerri bazka. Baina ze ona, hau, jendia horra bai dagoakin oin. Aitorrek esan du, hau kuadriakoekin elkartea maskaria dukela, afai eta hause prestatu behar diela. Ona. Eta oin, platea. Da guain zerbitzatu. Bai, eta ero itxasi zuten, hori, hartu, eta... Eta ez da gaina, munduko plater txukunena, ez da holan, esatea, sukaldaitza sofistikatu bat, ez? Edo bai, eta gaina eskuragarri da, poltsiko guztietarako, ez? Bai. Eta kombinazioa oso goxua. Azkenean, arrantza frijitua eta patatak, beti ondo doaz. Ez? Usai errauke. Eta ero txipi bat erokarri zut, arrautza kontukin. Bai, gaur arrautzakin jarraituko. A ber, ba. Eta Portugalen. A ber. Gluten free. Erra dau. Bai ez. Bai. Bueno, hau dena jaso, eta oin, zerbait. Jopela, Fritio, txiki bat. Esan bezala, orain, Portugal aldean jarraituko dugu, beste, Portugalgo errezeta batekin, eta hau ere, oinarritzat arrautza dituena. Ingo ditugula arrautza berdeak. Hola nintzun da ez, jaione? Bueno, hau oso erreza da. Arrautza batzuk egosita hemen, bakizue, urrotzakin jarri, gatzarekin, iragiten hasten denetik 10 minutu. Gero ostu, eta hau egingo dieguna da, hartu, zuritu, gorringo atera, eta gorringo hemen botako dugu. Hor, oliba olio, 2 koilaraka da, ospina, pixka bat, 2 koilaraka da perresil xetu, eta ondo nazi. Arrautzan erdiak betiko ditugu, iriletik, arrautzatik eta ogi birrindotik pasa, eta frijitingo ditugu. Eta lagungarri moduan, holako mahonesa pikante bat, iteko horri, mahonesa eta hemen piperrautz pikante pixka. Erresa. Eta merkea. Hau ere. Aurrekoa ere, bai, Bai. Bueno, makaiagoa ez da, merke-merkia, baina, bueno, erabili ditu neurrian, eta plater horrek... Horregatik. Horrek 3 razio badi, ez hori azkenero pikoteolako da. Eta betetzen du. Gustura janduta. Bai, oso, nik ere bai, benetan apartekoa zeola. Nik hau zapore gehi ez dut hartzen. Bueno. Pazientzia. Bai, ez dago. Zein dugu da. Bueno, gailu elektroniko inguru naituga, zabortegia geroz eta handiagoa dela, baina tira, hemen inguruan esan dezakegu lehen munduan behintzat beste irtenbide bat ematen ari zaio gailu honen, esan dezakegu saiari, ez? Eta hau gaina Pekinen oain gorakadan den moda da. Eta da, olako angry rooms edo amorru gela hauek estresetatik antsitatea baretzeko eskura jarri dizkigutenak, ez? Esaten dena terapia errausleari bidea emateko. Eta zein den berezitasuna, bueno, esan bezala gailu elektroniko ezberdinak jartzen dituela, hauek puskatuz estresa askatzeko bidea emanez, hoxe amorrua atera. Bate baino gehiago esango luke, nik. Ne balatzera karriko nituzke, atxurrakin, estresa botatzera. Bai, baino lehen ez esan bezala, azken finean honek zer pentsatu eman dit. Eta da, hemen kobratzen duen tarifa da gutxi gora bera 78 euro ordu erdiko, bai? Bala hostia botatzera, jutea. Bai, baina baten pentsatu dezake.
Jopelas, baina hainbat eta hainbat gailu puskatuta horrek ez du ematen. Bueno, orduan pentsatu dezakezu garbigunetik hartzen ditue. Hau da, beste bizitza bat ez dakit ematen dioten gailu haueri, baina behintzat hor jartzen ditue. Eta ez doaz zabortegira, gero ez dakit hori txatarrara dijoan hau zingo duen. Ez dakit, gauze da hori ere gure ingurura iritsi dela. Eta egia esan, olako toki bat edo antzekoa baxera puskatu zitekeena, Valentzian inauguratu zen oain 10 urte, baina oain gailuekin behintzat bat dao Espaini mailan eta Bartzelonan dao. Eta bueno, bertan ere berdintxu, ez? Azkenen jomuga berdine da, eta gaina Bartzelonakoak beste berezitasun bat gehituta dauk, eta da aizkora jaurtiketa. Arrozak. Diana badao eta aizkora botatzea dao. Bueno, Bartzelonako areto honen nagusik esan dunez, ni datu hau ez dakit hemendik eman edo ez, baina bueno, berak hola azaldu dunez, nik eman ninguet. Aretoaren erabiltzaile nagusinak amorruaren gela bisitatzen dutenen 80% emakumezkoa da. Bai, Bai. Zerbait gatik izango? Irakurketa zein izango litzateken, bueno, norberak iteko. Eta listo, hortxe utziko eta. Ze gauzak. Bueno, berde itxura dauka. Uste duzu, gure betiko arrautza beteak, ez? Guk normalen atunakin, zekin botako genuko gehiago. Hori edozen gauzekin betetzen da, bueno, atunana edo galuzeana da ohikotako bat batipat menuan, ez? Baina, bueno. Kontua da, zuk esan duzu nire etorrita. Hemen negozioa jentiak danian ikusten du, eta... Gauze da negozioa ikusi bai, eta gero nola kutsatzen den, ez? Azken finean batek sortu, agian izan daiteke tendentzia edo momentu bate jakin batean, bueno, zeo zer berri, baina gero nola kutsatzen den eta nola mugitzen den hori ere alde batetik betera, ez bestera. Ez dela egonkorra, ez dela finkoa, oire, tendentzike nomadak die. Bai. Eta modak badakizu. Zenbat iraun behar du moda batek, egonkortzeko, hor badago? Zagen duen guke... Baina gaur egungo moda pasakorra da, ez da... Oso, ez? Hoi orduan... Eta gaina, adibidez hori esatean indoan, ez? Olako gelarik baden Euskal Herrin edo badaon bilaka ibilin naiz, eta ez daudena die eskaperrun edo. Hauetako mordoa dao, eta hori ere... Eta pinbala, konektiroa botateko. Bai, horiek adibidez, hoendiken ere iraute ondue, edo baino hauen bizitza ere pixkanaka... Nelagun bat egon zen olako escape room baten, eta ez zien esertaz enteratzen. Eta ja, antza, mikrotik egoten da, horre egoten dana, behiratzen zui, eta ja, pistak ematen. A ber, alfombran azpin behiratzeko, ostra, etzaetela hortik ateako 5 ordutan. Lapurretako ez dek balio? Ez, baina ez zuten, pista bat ere ez zuten hartzen da. Hau, ze izango da Holanda, karo, gero, bereien justifikatzen zuten erdera zegoela. Erdera ze zutela ondo ulertzen. Eta orduan, baina ez da izen bat aldiz ja, azkenian, hori, hartzen zuen da mikrotik eta kuadroaren atzea. Datorren txanda datorkitela atzetik eta benga, mesedez. Bueno, ikusi duzu, errezeta honek ez dauka inungo misterioik. Ezberdintasuna gure arrautza betekin zer da, esan dakoa. Ingo itxugula da, oin, irinetik, arrautzatik eta ogi berrindutik pasa, eta frigitu ingo itxugula. Baina, bueno, txura hona dago honek. Bai. Porratze, ez daukazu eta erosuek tuneatu inalduzu etxe. Bueno, tuneaketarik hola goraipagarriena edo izango litzateke bexamelan beste geruza baiarri, bilarroa moduko batin, gero arrautzeztatu, frigitu... Betiko klasikoak. Klasiko ninduguruan hitz egingo du beste baten. Zerrok ez aparteko sail bat. Bueltan datoz klasikoak. Bai. Sukaldaritzen da, bai. Hor ikusten da moda egonkorra ez dela, azken zinean, ez? Eta eskerrak. Hori, baino, klasikoak etortzen dienen neo jartzen zaio, bai? Zeren eta ez da guztiz aurrekoa izaten. Berritutako puntu bat izaten denez, neo hippie, neo ez dakiz zer, neo. Orduan hau ere neo izango da. Bueno, hemen irina, ikustu duzu, ezberdina dela. Oloa irina erabili dut oin, baina... Kentzeko genuko lako, Eta holan, berdin alduzue,
gari irinakin, txan daukasun beste edozein irinekin. Eta irin hori saiestuko bagenu, berdin itxatxiko litzateke ogi birrindua? Bueno, arrautza erabiltzen azkenean, toko benarazuek. Hauek hori, hemen di pasa. Eta gero maonesatan busti. Zer da, maionesa edo maonesa? Berez maonesa izan berko zen, ez? Abestia dio? Maionesa. Ni ezai gustatzen maionesa. Bueno, eta zein da? Lukul lantaldean geneukan bat, ez? Esaten duan maionesa patata frejituei. Bueno, akatu ingo lukela, berak. Hori, norbaitek hori ikusi zen. Ez dut uste. Gu lantalden bare-bare da. Ja. Bare. Bueno, olioa egurra emango diot, eta hau da gaina birziklatzeko lehen erabili dugun olio berdina, Hori ere, noizbait ere galdetu diozu zure buruari, birziklatzeko ematen den olio guzti horren amaiera edo zein ote da bukaera hori? Beti xaboi bihurtzen da, nun bukatzen da? Baina hori ez dut erabiltzen gaur egun, ez dait, Ez jakintasunetik, olako gasolina bereziak eta behar xaboia iteko, baina dena... Erabilpen ezberdinak ibiliko ituzte, ez dakini. Bueno, zuek zer garbigunera joatekoak zate, zaborra ongi sailkatzekoak, beretokira botatzekoak gogoratu, olioa ere birziklatu egiten dela, arroparentzako puntua dagoela, eta bertan, guri erakusteko daudela, egurra nora, elektrogailuak nora, eta dena nora, beraz, esandakoa. Herri txikitan adibidez, hilabeteko egun jakinen pasatzeie, Hirugarren asteko, asteazkenean, gure etxean, gure auzoan utzialdira kanpoan, olako gailu berezia, koltsoi batero, armairu bat, eta olako gauzak, asteazkenetan. Eta hori da, hirugarren asteko asteazkenean. Baina hor ere bada jendea, beti bezala lo egoten dena, eta berandu uzten duna, baina bada beste jende bat ere, esaten dena, aurrez prestatzen dena edo, ez? Eta 3 egun lehenagotik uzten duna. 3 egun lehenagotik ez, bezperan. Ez, bezperan. Zer ez da, erdian egongo da. Eta egia da, segun ze botatzen zu jaione, nik hor baukat, egun baten hartu eta aulki batzuk ondo zeudena bota genitun. Nik ez dakit, ordu bat ez zuten iraur, kanpuan. Bueno, eta hori ondo dago, azkenean, birziklapena hori da, ez? Norbaitik gazten bati, oin beraien lokal hauek eta dituztenak, Bai, hori alde batetik, baina ez dauk ezertan izan ez dara gaztea. Azken finean berriztatzea gustatzen zaiona, restaurazioa. Bueno, hau fregitu eta agur. Eta honekin gure arrautza bilogia. Karo, bi ditugu, bestela 3 izango zen. Trilogia, bilogia izango zen, ez? Bilogia bukatuta da. Artu zu da estatuko bat, jaione. Bale, baina agola izango da bitu. Hori da, bitxo. Hombre, berdeak ez die. Jendeak esango da, arrautza berdeak. Bueno, persila desente daukat, Eta, jaione, kontuz horrekin, Zergatik? Bueno, bada espada orduan agurtu ezagun programa. Nire esku. Eskerrik asko gurekin izateagatik, badakizue bi harrementzita dugula, aste artea izan unsa eta gora gutarrak. Muxu bat. Agur.